Datorren abenduaren 30ean goizeko 9:00 aurrera Abixadan 2018 ospatuko da Gernika Lumon. Mendi martxa eta cross herrikoia burutuko dira besteak beste. Abenduaren 30ean kirolariok Merkurio iturriaren inguruan izango duzue zita. Udalaren kirol patronatuak, Gernika atletismo taldeak eta Goizale menditaldeak antolatuta Abixadan 2018 badator. Mendi martxa eta cross herrikoia izango dira. Mendi martxa goizeko 9:00 hasiko da, 4 orduko ibilbide luzea izango da, eta 11etan ibilbide laburra, 2 ordukoa. Cross herrikoia 12etan hasiko da, ibilbide luzearekin 5 kilometrotakoa eta Gernikako kaleetan zehar izango da, eta ordu batak laurden gutxitan lasterketa txikia, 5 metrokoa Gernika Lumoko kaleetan zehar. Inskripzioak edo izen emateak doakoak dira. Abenduaren 29 bitartean Santanape kiroldegian eta abenduaren 30ean Merkurio iturriaren ondoan. Ordu batak eta laurdenean kirol materialaren zozketa izango da. Gogoratu ba, abenduaren 30ean Abixadan 2018 Gernika Lumon.